5.000 metrotako kabat lehiaketarekin amaitu du Begoña Lazkanok eta baita gainontzeko euskal ordezkariek Belgradeko Europako Piraguismo txapelketa hau. Hau zapore gazi gozoa utzi duen 5.000koa Begoña. Aurrera esego egon zitekelaren sentsazioa geratu zaizu eta estrategikoki ere nahiko froga zaiak dira. Lehenengo ziago gara bidean ja gauzako okertzen hasi zaizkizu. Bai, hor edukidet momentu bat italiar batekin pixkat kilikolo eta bueno, 10. postua hartu dut ja lehenengo partean eta bueno, hori arrastratu behar izan dut froga osoan eta bueno, azkenik 10. geratu naiz eta bueno, hobetzeko asmoarekin mundialerako, baina bueno, hemengo zaporea horrela geratzen da, kasi gozoa. Bueno, berri ona edo sentsazio ona, zapore gozoa nola baita esatearren, Kalauarekin lorturiko 7. postu hori izan da, hori da zuen froga nagusia, hori da bai munduko txapelketara begira, bai Tokioko Olinpiar Jokoietara begira ere lantzen ari zareten eta egunerokoan burubelarri lantzen duzuen froga. Eta hori emaitza bai izan da ona, Begoña, 7. postua, sentsazionak hori agian, Europar txapelketa honetatik atera beharreko ondorioa. Bai, hori da, azkenean prestatzen dugun froga kalauekoa da, eta bueno, 7. postuarekin nahiko pozik gaude, gauza batzuk hobetu behar ditugu mundialerako, baina bueno, irain ditugu 2 hilabete horrela lantzeko, eta bueno, ilusio askorekin hartuko dugu azkenengo zatia. Orain etxerako bidean, etxera iristean, atxeden hartzeko egun batzuk, baina egutegiak berak markatzen du, entrenatzen jarraitzeko beharra, abuztuko munduko txapelketa hori hortxe gertu dagoelako, ez da? Bai, orain hori arnasa hartu bi egun, eta gero ja pixkanaka dinamika hartzen berriro ere, eta gero abuztuko froga prestatzen. Venga, zorte on, gozatu lorturikoaz, eta batez ere ondo joan dadila geratzen den denboraldia. Bai, eskerrik asko.